Herbeheretako Aindoben Irixa eta David Vargas Arrasatearra hobeto ezauketako tartia hartuko dugu gaurko saioan. Esango neuke honena Macedonia del Norte olako zerbait egon nintzelako oindala gutxi eta gustako jaten bueltatzea, paisajiak eta gustako jatela ikusia berriro. Istanbulango kaletatik batzeoka ibili nintzelako eta bai gustako jatelako bertan ibiltzea berriro ere. Ez daukot aukerarik, baina ikastekotan holandesa edo, oso gustora nau bertan. Ez neuke izango, baina Bulgaria edo. Beti hotza, bai, ni hotzetakoa naz, bai. Eta euria beti, etxian geratzeko pelikula ikusteko lasai. Kaixo David, zer moduz? Kaixo, hementxe, ondo, bai. Hendik zurekin egiten apurtxo bat, kontatzen ezazun. Gabonak eta ondo? Bai, egia esan da lanian egonda, baina ondo, bai. Apurtxo bat aprobetzagoen familixakin egoteko, baina ondo. Hor, Herbeheretan, bertan? Edo etorri zara ona? Ez, lanean egon nazenez, Herbeheretan pasau du Gabona, familixa etorri zan, eta ez nintzen egon bakarrek, beraz, ondo. Orduan, opor barik eta lanian hasi duzu urtia? Lanian, ez, urtia ez eta hasi lanian. Guretako temporada handixa da Gabonak, lanian ibiltzen gari horrekin, azken finean, liburuak fabrikatzen ditugu eta gure temporada handixa da Gabonak. Jende asko oporrak hartzen ditu eta opariak emuteko bai. Eta niretako lanian izen da, baina hori oportan nau, hartu ditut urte berria oporrekin, ondo, bai. Ja dagoeneko egokituta, Herbeheretako egunerokora edo? Hasiera baten kostau jaten, baina hori esan naike bizitzen normala egiten dutela, bai. Lasaitasunez, nire egunerokotasuna lanera atzaldian ekintza gehiagoin, eta nire denbora librea disfrutatu. Urrian iritsi zeinen horra, ezta? Justo Maritxu ostian. Bai, zaila izen zen Maritxu ostian hor fatia justo, baina bai, urri hor bederatzi aldera dintzen onar, beretara, eta bai, gustora, dintzen gogoz, eta hementxe ikusten aber ze gertatzen den. Eta zergatik, joan zinen edo zer keroan zintuen? Batez ere, bidaiatzeko gogo hori ez, eta bizipen berriak eukitzea, eta hori ni oindala aurreko urtean otsaila hortik, afanintzen Bulgariara, eta bidaiatze hori egotea kanpuan jende berria ezagutzea eta hori dana. Buelta nintzen Arrasatera Bulgariatik egon nintzela denbora bat hor lanian bai, esan naben, ez nintzen sentitzen eroso. Ezakit, azken finean hori daukuzula buruan beste gauza berriak ikustea, jende gehiago ezagutzea eta hasi nintzen bilaka. Aurkitu nauen justo aukera hori, kanpora fatia eta gustora nauen oin. Eta ez dakiz etorriko jaten etorkizunean, baina hemen txegabe momentuz. Eta Bulgarian nun egon zinen eta zertan? Bulgarian justo egon nintzen Sofia hirian, da justo kapitala. Eta egon nintzen lanian hor Giga Automata enpresa baten, dedikatzen diela automatizazio mundura, oin sartzen olako herrialdeetan garatuta ez da zen teknologia berriekin eta horrekin apurtxo bat sartzen automatizazioa industrietan eta hortan lagundu nauen hango enpresa baten, eta gustora egon nintzen, bai. Esperientzia ona? Esango neuke baietz. Azken finean, taldia, lanian 60 taldiakin eta gustora goten bazare, eta horrekin, aukera asko emoten dutzie ikasteko gehiago, prozesu horretan zuk ikasten duzu gehiago, bai pertsona moduan, bai enpresan munduan, eta esan neuke baietz, esperientzia ona. Eta gaur egun, Sofiatik, Arrasatetik buelta egin ostean, Eindhovenen, Herbeheretan. Bai, arraro da baina, oin Herbeheretan. Zaila da esatia, bueltatzen nazenean Arrasatera, gero gehiago ikustetan jat berriro fatia, bueltatzen zarenean eta ikusten duzunean lagunak, familia eta dana, eta zazenean lagunen artean, eta hori zaila da bueltatzea, baina bueltatzen zarenean berriro gustora zazan berriro. Ez dakizelan azaldu sentimendu hori, baina bai.
eta Eindhovenen bizi naiz, bai. Eta gustoko duzu irixa? Ba, momentuz ikusi dutena eta ikusi duten Herbere Osueta eta Eindhoven, ba, oso gustora nau, Eindhovenen egia esan da, eta gustoko dut, bai. Batez be, ba, bizikleta mundu hori ze askotan ibiltzen garen bizikletan famatua di Herberak bizikleten gaitik. Eta egisa da, bai. Ni bizikletaz itzen dut egunerokotasuna, bai lanera joateko, bai zentrora joateko kafe bat hartzen lagunekin, danetarako bizikleta. Eta gustoko dut hori, bai, jendia ikustea danak ba, mugimenduan eta dana, bai. Eta horrez gain, ze aukera eskaintzen ditu irixak? Ba, aukera asko nahi dozunerako, bai, kirolan gaitik, zenik kirolan ibiltzen naiz, bai, ba, talde baten hor irtetzeko ba, bideak itxia, ezagutzeko ba, hortik baso moduko batzu da zela ibiltzen fateko, eta holan, eta gero ba, gimnazioetan eta holako gauzak, eta gero musika aukera asko da, bai, ni adibidez, oin abez batzaten nau, ni beti danik abez batza gustoko dut, eta oin abez batzaten nauan, eta bai, musikalki eta kirolan aldetik eta nahi dozunerako ba, aukera da, bai. Bilatzen baduzu beti. Abesbatza aipatu duzu, zu betidanik hemen arrasaten be bai, abesbatza munduan ibili izan zara, konta iguzu hori? Bai, hori ni betidanik esan dut, nik kanpora banoi abesbatza behar dut, adibidez. Bulgariara fan nintzen eta fan aurretik abesbatza topau nauen. Oin, Eindhovenera fan naz eta fan aurretik abesbatza naukon ja aukeratuta eta hitz eginda eta dana fateko gara. Zer niretako importantiena da, zuk egotia eroso leku baten, ba, etxian dakozun gauzak, ba, zoiazen lekura bai eukitzea, ez? Eta esaten nabenik, ba, abesbatza behar dut, eta han bilatu naben, oin hau Philips Philharmonic Hor, da Philipseko langileak ziena, sortu zuen abesbatza bat, eta ba, bertan sartzeko aukera eukin naben, eta bai, hor gustora, no? Ba, ongo jendiakin, bertako jendia ezagutzen, bai, kanpokoak, ze azken aldixan egon nien kontetan eta 10 nazionalitate gutxi gora beragaz abesbatzan bertan. Eta kontzertuak eta guzti? Bai, kontzertuak eta guzti. Justo, heldu nintzen hastian, lehenengo ensaioan eta hurrengo hastian zen kontzertua. Eta behar zauen esolan gutxi gora jendia eta esan zuzien, ba, aurrera, kontzertu eta zuzenean, ensaio bat eta kontzertura, bai. Eta lanari dagokionez, David, zertan zabitz horre Eindhovenen? Lanari dagokionez, naiz eta atzok esan eze bezitzen, bai, itxendo zerbait. Ni batez ere ibiltzen naz makinekin, ba, konponketa, ba, ikustea ze faiatzen dauen makinetan, ze behar dan, automatizazio puntu horretan be bai, eta gero ba, makinen programetan ze behar dauen ba, fabrikaziorako, ba, zati horretan batez zati mekanikoan, ba, alde horretan. Baina enpresak berak, esan duzun moduan, liburuak egiten ditu? Bai, enpresak liburuak fabrikatzen ditu. Dauko bitzatik, bat dauena estatu batuetan, eta bestia hemen Europan. Gu fabrikatzen ditugu Europan dako behar den bai prentako gauza guztiak, bai liburuak, bai kartelak, danetatik inprimatu lehken edozer, gu fabrikatzen dugu, bai. Eta ni ibiltzenaz, ba, hor, liburuen mundu horretan. Azkenean ja, liburuak badauki bere komplexutasuna hori eta bai, ba hortan ibiltzen az nik. Zelako izena enpresiak? RPI Europa. Eta ja horren bila joan zinen? Ez, nik bilatzen nabenian, nik sartu nintzen Europar Batasuneko Eures webgunean, dala ba, mugikortasuna sustatzeko ba, langileen artean Europatik zehar, eta nik sartu nintzen hor, kurrikuluna bialduta eta ba, hortik bideratuta ba, eskaini zuztien ba, hainbat aukera. Ba, eta gero elkarrezketak egin ostian, ba, ezakitzen bat aukera geratu nintzen, 3 edo. Eta ba, horrekin ba, hortik aukeratuta, ba, aukeratu nahen azkenean hori, RPI Europa. Naiz eta ez izan ba, gauzan, esperientzia ondirik ba, liburuen munduan eta daran, ba, azkenean zerbait diferentia ikusteko eta prozesu baten sartzeko eta ikusteko gauza berriak, azkenean formatzeko gehiago, aukera gehiago eukitzeko. Ikusten da lanian egonkortuta zauzela beba, ikusteko lana dozula, noiz arte egoteko asmoa dakotzu, David? Ba, momentuz urrian hasita urrengo ba, urrir arte berriro, kontratua eskaini zuztien urtebetekoa, eta momentuz urrir arte. Gero ze gertatzen da, ba, ikusiko dugu. Nere gaitik, ba, ezakit, nere gaitik geratuko nintzen apurtxoa gehiago,
egisa esan da, zuk esan duzu modan, bai ikusten da oso gustora nagoela, oso jende jatorra da, eta ikusten jakie, lana gustoko dauela eta gustora egiten dauela eurak enpresako jabiek, bai. Eta ikusten da zelan elkarlanian sortzen dugun hori, gustora gazela. Ederto, David, mila esker guretzako tartetxo hau egitearen. Zuei, eskerrik asko, zuei. Besarkada bat, ondo segi. Bai, berdin, agur.